Irlandan anai arrebek, anai arreba errepublikarrek, demostratu dute pazientzia estrategikoarekin, ekinarekin, konpromisoarekin, konfidantzarekin eta esperantza bizirik mantenduz, bidean aurrera egiten dela. Eta eguna, geroz eta gertuago dagoela. Eta gu ere konbentzituta gaude, Euskal Herria bide horretan dabilela. Bide horretan aurrera goazela. Eta hortan EH Bilduren komunitatea gakoa da. Gu garelako esperantzaren eroale. Gure gaitasuna, gure esperientzia, gure gogoa, gure gertutasuna delako aldaketaren agenda hori posible egin dezaken bakarra. Jendeak badaki eta geroz eta gehiago eskatzen digu ardura hartu dezagun eta lidergo ardurak bete ditzagun. Beraz, animo lagunok, animo, gure eguna ere itxiko da, eta apirilaren 21ean herri honen historiaren beste atal bat idatziko dugu. Gora guta gutarrak.